Batean beti berdina da. Mutilak jolaztenek eta neskak beti albo batean. Bai, mutilak, baloia hartzen dute eta zelaian jau egiten dira. Eta gainera ez dute jolazten. Hau konpontzeko pintzatu behar dugu. Bale, zerbait egin behar da, baina zer egin behar da. Eta txandaka egiten baldin badugu? Bai, baina txandaka nola. Neskak separatuta mutilekin edo nola? Eta hori egin baino beta zergatik ez dugu egiten zerbait elkarrekin. Eta zergatik ez dugu egiten bigamizto bat denen artean. Oie, bai, ideia hona da. Egia da, oso gehiaguna. Bai, zerbait berria izango zen. Bale, bagoazen hau dena redaktatzera eta zuzendaritzan planteatzera. Audio Jungle. Bale, antolakuntzaren mugatu dugu eta orain legalekin hasiko gara.